guztiei, eskerrik asko etortzeagatik gaur ikusi dezakezuen bezala iberrolaren dorrearen ingurumarira etorri gara eta energiari lotuta bi mezu helarazi nahi dizkitzuegu. Lendabiziko mezua iberrolarekin lotua dago, jakingo duzuen bezala gaur aurkeztu ditu iberrola taldeak e, aurkeztu ditu emaitzak 2008ko lehendabiziko bederatzi hilabetekoak eta jakingo duzuen bezala ba, iragarri dituzte iru mila eta lau milioi euroko irabaziak mozkinak izan dituztela. Guk salatu nahi dugu, hau testu inguru oso zehatz batean dator rela testuinguru batean non Euskal Herrian Euskal herritarrak ba, pobretze masibo baten aurrean e, aurkitzen ari garela, eta pobretze masibo hau neurri handi batean energiaren itzelezko edo eskandaluzko prezioekin lotuta dagoen. Ez hori bakarrik, eunka mila erritar ditugu, gure inguruan energia faktura handiak ordaindu ezinik dabiltzatenak. Eta guzti hau gutxi baliz, kontutan euki behar da, gaur egun, eunka eta eunka euskal enpresaren bideragarritasuna etorkizuna komprometitua dagoela energiaren prezio altuak direla medio testu inguru honetan iragarri ditu Iberdrolak bere irabazi mil milionari hauek eta horregatik onartezina egiten zaigu. Onartezina neurri handi batean irabazi hauek hain justu ere kontsumitzaileek kontsumitzaileen, hau da, herritarren eta depresen, lepotik edo hauen bizkarrean egindako irabaziak direlako. Horregatik diogu beste behin esaten dugu energia sektorean esku hartze bat eman behar dela botere publikoek eskua sartu behar dute, irabazi itzelezko hauek eta eskandaluzko hauei muga bat jartzeko, kotoa jartzeko. Noraino sartu behar da eskua oso sinplea, ba guztiok dugun energia modu arrazoizko, prezio arrazoizko batean eskuratzeko eskubidea bermatu arte. Hain zuzen ere, horraino sartu behar da eskua. Hori lehen mezua eta bigarren mezu bat ere badakarkigu. Ze iruditzen zaigu Euskal Herrian estrategia energetiko justu eta demokratiko baten bidea azkar E, berandutu gabe zabaldu behar dugula. Horretaran, horretan aritu gara lanean Euskal Herria bildun azkeneko hilabetetan. Euskal Herrirako estrategia energetiko justu eta demokratiko bat nola egin lantzen. Kezka leku batzuk baditugu gure sistema energetikoan. Gaur egun gure konsumo energetikoak oso altuak dira. Kanpo baliabideekiko menpekotasun itzela daukagu. Ez kanpo baliabideekiko bakarrik baizik ta aldaketa klimatikoa eragiten ari diren baliabide fosilekiko menpekotasun handia daukagu, eta gainera gure herrian ez da nahikoa izan orain arte energia berriztagarriek behar duten edapena behar duten bultzada. Elementu guzti hauekin uste dugu bakezka arrazoi nahiko ditugula eta atzera ezina dela dagoeneko eztabaida energetiko zabal bat ematea Euskal Herrian horretan aritu gara azken hilabeteetan eta dagoeneko baditugu ba, estrategia energetiko batek izan beharko lituzken ba, oinarrizko zutabeak edo oinarrizko printzipioak. Alde batetik, argi ikusten dugu, eraginkortasun energetikoaren bidean eta aurrezpen energetikoaren bidean pauso sendoak eman behar ditugula, argi ikusten dugu baita ere, larrialdi klimatikoa eragiten duten baliabide fosilen baztertzea edo atzeran ustean azelerazio bat eman behar dugula, argi ikusten dugu baita ere energia berriztagarriak eskala eta teknologia desberrinetan asko garatu behar direla Euskal Herrian eta argi ikusten dugu baita ere guzti hau planifikazio demokratiko batekin egin behar dugula eta kontrol publikoarekin egin behar dela. Horiek dira gure ustez Euskal Herria Bilduren ustez ba energia estrategia justu eta demokratiko baten oinarriak zutabeak eta zutabe hauek eta hainbat kontu gehiago azalduko ditugu hain justu hemendik hilabete batera azaroaren hogeita seian, ba justu hemen Bizkaia aretoan egingo dugun estrategia energetiko eta justu be, baten e, aldeko ba estrategia aurkesten dugun ekitaldian eztabaidagai jarri nahi dugu estrategia energetikoaren printzipio eta oinarriak Euskal Herrian eztabaidatu dadin etorkizun energetikoa nahi dugun. Bueno, como os decía en Euskera, hoy hemos venido a las inmediaciones de la, de la Torre Iberdrola porque queremos lanzar dos mensajes relacionados con, con la energía. El primero está vinculado con la propia Iberdrola que, como sabéis, hoy ha anunciado los resultados de los nueve primeros meses del año 2022 y, como también sabréis, han anunciado unos beneficios récord de 3.104 millones de euros. Estos beneficios, estos beneficios escandalosos, se dan además en un contexto energético muy determinado en un contexto en el que se está produciendo un empobrecimiento generalizado de la población vasca, en aras también y por motivo del encarecimiento de la energía en los últimos meses. Y años. Se está produciendo en un contexto en el que cientos de miles de personas en este país no pueden pagar las facturas energéticas o tienen serias dificultades para pagarlas. Y se está produciendo en un contexto en el que la viabilidad y el futuro de cientos y cientos de empresas está comprometida en este país precisamente por los altos precios de la energía. Por eso nos parece inaceptable este anuncio de estos beneficios mil millonarios en este contexto en el que hay tantas dificultades en el ámbito energético, unos beneficios que se han producido precisamente a costa de ese empobrecimiento y de esas dificultades que están atravesando los consumidores, las personas en general y las empresas en particular. Por eso decimos una vez más que hay que meter mano en el sector energético. Los poderes públicos tienen que poner fin, tienen que poner coto a estos beneficios escandalosos. ¿Cuánto hay que meter mano? Pues el suficiente hasta que se garantice por parte de los poderes públicos que toda la ciudadanía y las empresas, el tejido económico de este país, tienen garantizado un acceso mínimo a energía en unos precios razonables que a día de hoy no existen. El segundo mensaje que queremos mandar es, eh, queremos anunciar que desde Euskal Herria Bildu hemos estado trabajando en los últimos meses en una Estrategia de transición energética justa y democrática para el futuro de este país. Creemos que hay suficientes elementos de preocupación en este ámbito. Nuestros consumos son muy altos. Nuestra dependencia a, las, a la energía que viene del exterior es altísima, prácticamente total. Nuestra dependencia a los combustibles fósiles causantes del cambio climático también es altísima. Y el despliegue de las energías renovables en este país ha sido a todas luces insuficiente hasta el día de hoy. Ese es un poco el diagnóstico que hacemos y en base a este diagnóstico entendemos que hay que abrir este melón, este debate de par en par, a todas luces importante y estratégico para el futuro del país. En esto hemos estado trabajando los últimos meses y creemos que a día de hoy ya podemos... Tener claro o anunciar cuáles son los pilares principales de una estrategia energética justa y democrática para el futuro del país. Y estos pilares, básicamente y esquemáticamente, serían: por un lado, tenemos que hacer, eh, tenemos que. Claramente hacer unos avances importantísimos en cuestiones de eficiencia energética y ahorro energético. Tenemos que hacer una aceleración muy grande en el abandono de los combustibles fósiles que causan el cambio climático y, por supuesto, tenemos que hacer un despliegue muy grande y a la vez ordenado de las energías renovables en todas sus posibilidades, tecnologías, escalas, etcétera. Y todo esto tenemos que hacer en base al control público y en clave de planificación democrática y de planificación deliberativa. Sobre todo esto, o para explicar todo esto de una manera más detallada, hemos organizado y os presentamos una... Eh, conferencia eh, política en base a la estrategia energética que desarrollaremos aquí mismo en el Vizcaya Aretoa en Bilbo dentro exactamente de un mes, el próximo 26 de noviembre, donde pondremos a disposición de la sociedad vasca y con propuesta de que se debata las bases de la estrategia energética justa y democrática que creemos que merece el futuro de este país. Es que